Gabon jaun andreok, Itxaso Atutxa, Bizkai Buru Batzarreko presidentea, Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkai Buru Batzarreko presidentea dago gaurko azpimarra abilatzeko. Berarekin kontu asko dauzkagu aztertzeko, besteak beste adibidez gaur bertan Espainiako gorenak hartu duen edo agian esan beharko genuke hartu ez duen erabakia eta Espainiako gobernuko hainbat kontu ere aztertu nahi genituzke berarekin, baina etorriko gera dudarik gabere Euskal Herrira, datozen urtea oso urte garrantzitsua izango da Euskal Herri Jeltzalearentzako, Euskal Herriarentzako oro har, badira zita elektoral garrantzitsuak, eta honi guztiari buruz hitz egin nahi dugu berarekin. Azpimarra egiteko Pilar Kaltzada, Asier Blas eta Eider Alkorta ditugu, eta geroxago etorriko da Joseba Barandiaran, eta Joseba Barandiaranekin aztertu nahiko genuke besteak beste atzo Iñigo Urkullu lehendakariak aurkeztu zuen 2020 urteko urtera arteko zientzia eta teknologia plana. Besteak beste esaten dizuedan bezala. Bingen Zupiria Deiako zuzendariaren hausnarketa ere izango dugu, beraz badaukagu 11 kontu gaur azpimarratzeko modukoak ere. Aste artea da azpimarra gehiago, aurten egingo dugun azkeneko azpimarraia. Itxasatu zea, Gabon eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Etortzeagatik. Eskerrik asko. Espainiako auzitegi gorenera begira pasa dugu ia egun osoa, arratseko 8:30 aldera edo jakin dugun arte, Espainiako gorenak Espainiako estatutik kanpoko kartzela zigorren inguruan gaur ez duela erabakirik hartu, atzeratu egin duela erabaki horri, eta oraindik ere ez dugula jakingo horren inguruan ze iritzi bateratu hartuko duen. Kontuan izan da, Espainiako auzitegi nazionaleko gela batek erabaki bat hartu duela, eta beste gelak beste bat. Ze hausnarketa sortzen dio honek Eusko Alderdi Jeltzaleari? Zuk esan duzu oraintze, gela batek erabaki bat hartu dau, beste batek beste bat, egunotan ikusten dugunez eta entzuten dugunez epaitegietatik eta epaileen agotik itzelezko nastea dago momentu honetan Espainian, arlo honetan ere bai esango neuke, eta nasteaz aparte ikuste dut presioak ere, ez da? Eta gaur behar bada horren adibidirek garrantzitsuena edo esanguratzuena izan dela ikustea egun osoan bilduta egonda gero akordio batera heltzeko gai ez dirala izan. Behin eta barriro ari dira salatzen epaileak eurek sentitzen dabezan presioak, batez be ejekutiboaren aldetik, eta hori estatu demokratiko baten usteot nahiko salagarria dela, eta zalantzan jartzen dauzala estatua beraren hainbat oinarri, ez da? Nahiko neukenik gauzak ezberdin izatea, baina justiziaren ere Espainian gauzak horrela daude. Aurrez aurre jarrita, Espainiako, erkatu, Europako zuzentarau batekin gainera, Europatik etorritako lege batekin. Bai, eta ez dakit horren aurrean zer esan behar dauen beste ezberdinik, ez da? Argi dago legeak zer esaten dauan, argi dago Europako irizpidea zein dan, eta beraz bete beharrekoa, nik gainera konpartitzen ditzen dudan abestalde batetik, baina bete beharrekoa. Espainolak beti dagoz euren zirrikitu bat bilatzen eurena mantentzeko, ez da? Europa izan nahi dabe, baina Europatik heltzen danean gustatzen ez jakiena beti zirrikutu bila ari dira eta oraingoan horren beste. Baina batez benik uste dut hemen grabena izan daitekela Espainiako auzitegi ezberdinak eta epei ezberdinek daukien presioa ejekutiboaren aldetik. Espainiako tribunaletan geratuko gera, gaur Espainiako auzitegi nazionalak 28 gazteren inguruan daukan auzian fiskalak erabaki du 12 akusazioa kentzea. Harrigarria gertatzen da 12 batean akusazioa kentzea, horrela entzun da behintzat. Bai, oso harrigarria, baina harrigarria sortatzen dabe bai horren beste normalean batera implikatzen diranean, ez da? Eta horrek ere sortarazten da harridura. Eta sarritan hori ulertzen ez dugun moduan gaur ez dugu ulertu, sorionez, gertatu da, baina ez dugu ulertzen zergaitik emoten diran olako erabakiak. Eta batez be, zergaitik diran hain ezberdinak, legedia berdina izanik, epaile batzuk eta besteak hartutako erabakiak. Hori da behar bada, epaileen gorengoak eta epaileen konsejuak azaldu beharko leuzku duena. Atzo bertan epaiketa horretan Istanbuleko protokoloaren inguruko txostena aurkeztu zuten, torturaren ingurukoa ongi dakizun bezala, eta esan dezagun protokolo onartu bat dela. Fiskalak ez zion aparteko jaramonik egin. Uste duzu torturari jaramon gehiago egin behar litzaiokela Espainiako auzitegietan?
Batez be, salaketak badagoz, kasu egin behar jakie. Eta hori izango da biderik argiena gainera estatu demokratiko batentzat, erakusteko ez baldin badagoz, ez dago sala. Baina salaketak dago sanean usteot oso kontutan hartu behar dirala. Eta gero olako protokolo hain onartu bat dagoenean, onuk berak onartutakoa danean, ezin da bala fiskaltzak esan, usteot, nire iritziz behintzat da, prozedura dala faiatzen da bana. Prozedura da. Nazioarte mailan onurarik eta hundiena daukana, ezta? Eta bermerika hundiena izan daitekena prozesu honetan. Beraz, fiskaltzaren hitzak ezin izan dudaz gulertu. Beste auzitegi baten ari da, atzo bertan Gernikan gertatutako Jone Amezagaren inguruko kausua daukagu aztertzeko. 18 hilabeteko kartzela zigorra, bi urte azpikoa, eta urabetetzeko exigentzia bat, aparteko exigentzia iruditu zaizu, muturreraino eramandakoa, edo normala neska horren kartzela zigorra bete beharreko egindako eskaera. Kartzela zigorra bete behar badau, hori berak bebaekian, bete beharreko azala, baegoan atxokoa ekiditzeko modurik. Horre hitz egingo dugu atzeko, ze? Eta gero, ez dakidana da, 18 hilabete asko edo gitzi diran, behar bada asko ere, eta hori be, balorazio bat egin genke horren inguruan, ez da? Baina nik uste dut, atzokoa ekiditu behar izan zala, beste batzutan egin behar izan zan moduan, eta horregaitik ez dodaz ulertzen, gaur eta atzo entzun gendu zan hainbat adierazpen, ertzantza edo ertzantzaren gainean, jarria zorren erruduntza edo errudun moduan ertzantza agertzen eta ez horren beste epaileak eurek ezarritako zigorra, ez? Edozen kasutan, Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak esan du ertzantzako ongi jokatu zuela, bertan salaketak egon ziren ertzantzaren jarrera neurrigabea izan zela esanez, kontua da aurrez aurreko bat gertatu dela berriro ere, eta honi irtenbide bat eman beharko litzaiokela. Bai, neurrizkanpokoa izan bada, badago zelan kontrolatu esan nahi dut. Ez behar badegin baino lehenago, Jaurlaritzak berak eta departamentuak berak jarri behar ditu neurriak. Baina alan izan bada edo inok hori olan izan dela pentsatzen badau, legebiltzarrean komisio bat badago eta bertean eroan daiteke, sailburuari erantzukizun eskatu, egindako guztiaren txostenak eta bar. Orduan hori badago non argitu. Baina beste alde batetik, eta lehen esan dudanagaz batuaz, egia da, jarrera bat egon zala, beste batzutan egon danean moduan giza ezia deitu izan da benau. Legearen kontra nor eta Jaurlaritza ezin da joan, eta nor eta ertzantza ezin da joan, eta bete behar bat daukie. Beraz, atziloketa emon egin behar zan. Eta atziloketa emoteko beste batzuk eragozpenan jartzen badira, nik sentitzen dut, baina derrigortuta dago hori egitera. Nahiko neuke beraz, hori holandala jakinda eta hori badakie bertan egon ziranak eta badakie ertzantzak ez albideratzea, baina guztion partetik beste urten bide bat. Eta uste dut neurtua zala, atzoko giza ezia baino egon zan jendetzagaz eta egon zan jarreragaz, zertan amaituko eban historianek. Beste batzutan eginda, eta uste dut, ertzantzagaz zuzeneko talka horren bila egiten dirala olako ekimenak. Ze, bestalde, beste hainbatetan ere badago, Espainiako legedia gustatzen ez jakunean, hausteko aukerea eta ez da egiten. Eta olakoak bakarrak aukeratzen dira, hori da ulertzen ez dodana. Bi urte dira, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakari dela. Eta denbora honetan ez du lortu tajuzko harremanik Espainiako gobernuarekin. Berak jarritako epea, abenduaren 2011an jarritako epea, agortzen ari da, eta gainera berak ere iradoki du, ez duela ikusten inolako, edo ez duela inolako konfiantzarik egungo gobernuarekin. Bihar Espainiako Kongresuan kontrol saioan galdera egingo zaio Berriro Rajoyri, zenbait eskumeren inguruan, urraketa batzuren inguruan, kupoaren inguruan, baina ostegunean bozkatuko dira aurrekontuak, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak dagoeneko esan du, ez duela babesik emango. Badago atzera egiteko aukerarik oraindik ere, bihar erantzunen manjasoko balitz? Erantzuna ziurrenik, eta holan aurreikusita beste batzutan izaten da moduan, edukazioa handiz egindakoa izango da, hitz borobilak eta politak, baina aurrekontuen negoziazioan ere ikusi dugu, ez dago alabenetako borondate bat akordiotara heltzeko, eta beste jarrera bat agertzeko. Gertatu izan jaku aurten, igaz gertatu zan moduan, eta Mariano Rajoyren azkenen urtetan gertatu den moduan,
onartutako emendakin batzuk ere, onartu egiten dirala, itzos, honez, jasotzen da bezala gure proposamenak, baina gero urtea joaten dala, eta ez da bela ezer bete. Nik uste dut horretan jarraituko dugula. Lehendakariagaz itzeko soak eta onak, bueno, zuzentasun baten barruan eukie bazan, Rajoy jaunak azkenengo batzarrean, eta ordutik ona ez da egon, inongo hurbiltasunik, ez da egon, inongo gairen gaineko batzarrik, ez da hausnarketa, ez da lanik, beraz jarrera da, orain dela urte bete eukin genuen bardin-bardina. Itzonak bai, edukazioz betetako harreman bat, ez dago arazorik deitu eta telefonoz hitz egiteko, baina gero ez dago benetako efektibidaderik. Bueno, euren aukera da. Zer lortu nahi duenekin, edo zer nahi du Espainiako gobernuak zuen ustez egoera tentsionatu, edo ze aurkitzen du, edo ze interesatzen badaukalako gehiengo absolutua eta kito? Nik uste dut, ez bardin du behar dela sarritan gehiengo absolutua zer da neukitea, eta gero politikan aritzea zer izan behar dan. Badakit, danok egon gaitezkera tentauta, ez da, behin gehiengo absolutua daukasunean jarrera bat izaten, eta errezago gauzak ataratzen. Baina gobernu honek gehiengo absolutua dauka, beste batzutan sozialistei gertatu jakie, badirudik gehiengo absolutua daukagunean, eta inoz behar badakuk ere egin dugu gure garaian. Baina, olako berekei bat sortzen jaku danoi, ez da, inogaz kontau barik herri bat aurrera atara daitekela pentsatuz. Eta gehiengo absolutuak ez dauzko emoten besteak kontutan ez eukiteko eskubiderik. Eta oraingoan eta batez de kontutan izanik, hemen eskaera berezi batzuk badagozala, gobernu batek eskatzen dauzanak, eta ez hori bakarrik, lehendakariak Rajoyren aurrera eroan dako hainbat eske eta eskari, ez dira, ez lehendakariarenak bakarrik, ez Eusko Alderdi Jeltzalearenak bakarrik. Legebiltzarrean onartutako, gehiengoagaz onartutako akordioen islada dira, esate baterako gure eskumenen defentsa. Beraz, azkenean ez da lehendakariari egiten jakon utza, ez da Eusko Alderdi Jeltzaleagaz harremana ostu edo tiratu nahi dela, azken baten herri oso bateri erantzunik ez emotea da. Ez nire zuk esan duzu herri bat aurrera atera nahi izatea bakarrik, baina kontua da hemen mahai gainean jartzen ari direna bat gai, ez direla mugitu ere egin, batzuk urte askotan, beste batzuk mugitzen direla, atzo bertan aburto sailburuak salatu zuen, urraketa bat egon daitekela, zenbait gairen inguruan, beste gai batzu eta erragun gaitezke, dela politika penitentziaia da, dela bak egintza, gai batzuk ez dira, guk dakigula, herritarro dakigula bintzat, milimetro bat ere mugitu. Ez dira mugitu, ez. Eta ez dabe mugitzeko, mugitzeko daukien asmorik bintzat, inondik ere agertzen. Politika gintzan danok daukagu betik gure apur bat alde batera itzi, horrek ez dago esan nahi traizionatuko duzunik ez da zure printzipioak, ez da zure ideologia, ez da egin nahi dozun programa bat, baina bai akordiotara aldu beharra. Eta Espainian momentu honetan ikusten duguna da, Rajoyren gobernuak ez daukala horren beharrik. Prepotentzia hondiz jokatzen dabe, momentu honetan prepotentzia eta bildurra ere uste doba dala, eurek beti kalkulo bat egiten dabe. Euskaldunei edo katalanei zenbat emoten dautzegun, eta horrek gero ze koste politikoekin leiken estatuan, ez da, Espainian. Bueno, beti dabiltza hori neurtzen. Beraz, uste duzu, Partido Popularraia, hemen ikurte betera izango den, hauteskunde horiei begira dagoela. Nik hor, antzera ikusten dudaz gehiengoetan, edo gehienetan, Partido Popularra eta Sozialista, gehiengoa daukienean, eta gure beharrik ez daukienean, ez dago zinioiz negoziatzeko prest. Beraz, alderdi batek edo besteak, gehiengo absolutoa daukan bitartean Madrilen, oso zaila izango da guretzat, ezer mogilu daien, ezer. Beraz, uste duzu Partido Popularrarekin legealdi hau amaitutzat eman daitekeela, zentzu horretan, hitz egiten ari garen zentzu honetan? Ezer aldatzen bada, eta nik ez dut horren adierazpen nolan argirik ikusten, urte bete gelditzen da hauteskundetarako, eta orain arte mugitu ez dena, hauteskunden aurretik, uste dut zaila izango dela ezer mugitzea. Ikustea baino ez daukagu, Alderdi Popularrak hauteskunde aurrean, Euskadin bertan ze jarrera hartu dagoan, ez da? Kontrakoa, eraso egitekoa, eta akordiotara ez heltzeko asmoa. Ari zera, adibidez, Bizkaiko aurrekontu ez edo Euskal Autonomi Erkidegoko... Esate baterako, baina Araban gertatu da. Araban, euren esku egonda, beste urte batzutan, heldu dira akordiotara, bai Euskal Alderdi Jeltzaleaz eta bai sozialistakaz. Araban, eta Araban esaten dudanean, aldundirako ari nazitze egiten, edo baita Gasteizeko udaletzean, eta oraingoan euren jarrera izan da. Oraingoan eta esango neuke azkenen urte osoan, ezta? Hartutako akordioak eta sinatutako akordioak ez dira respetatu eta ez dira bete. Beraz horrek ere ja jarrera bat erakusten dau gero negoziazioan hasi behartu zunerako. Nola irudikatzen du Eusko Alderdi Jeltzaleak hemendik urte beteko eszenarioa? PP gehiengo absolutori gabe,
PP-erik gabe, beste batzuk irabazita, nola irudikatzen duzue, ez nola nahiko zenduketen, nola irudikatzen duzuen benetan. Estatuan uste dut Podemosek benetan aukera zabala daukala, irabazteko nik uste osaila dela. Egia da, sondeoak orain gauza bat esaten dauriela, baina gero benetan boto emon behar danean, behar bada jenteak esan leikela. Ondo dago, apur bat zirikatzeko, eta bueno, alderdi politikoak beste buelta bat emon dagien, dagoan egoerari, baina beste gauza bat da, jenteak konfiantza jarri dagiala benetan Podemos moduko oraindik esnatzen dagoan eta montatzen ari dan alderdi baten benetan gobernatzeko, ezta? Baina horrek lortzen badau, Espainian maiori absoluto bat, gehiengo absoluto bat ez daiten egon, nik uste dut, bide bat zabaltzen jakula behintzat, alkarlanean, beste alderdi batzuk hasio zer egiteko. Hor talka handi bat egongo da, bebai, sozialistak eta popularren artean, eta jakin beharko dugu bebai, bion artean, zera dozteko prez dagozan hauteskunde begira, eta orain hauteskunde legea zere harinaz, zuzenean, euren bipartidismo hori defendatzeko eta batez bermatzeko. Izan ere zentzu horretan, ahotsak entzun genituen duela, esango nuke, hilabete desente, Felipe González-en ahotan, eta entzun ditugu berriki, Cospedalantearen ahotan. Kontzentzu zabal bat sortu eta behar bada Espainia egoera honetara eroan da denek, orain batekin nahi dabe Espainia beste egoera batera erbateko. Nik ezakit espainolak horretarako preste egongo diran nala ez, baina orain arteko esaten genuen benetako krisialdi baten egozala, ez ekonomikoan bakarrik instituzionala, baloreena, eta hainbat gauzetan, eta orain eure konturatu dira, eta eure kari dira hori mobitzen, bazen garaia. Eszenario hori, eszenatoki hori, PP eta PSOEren arteko akordioarena, nola ikusten dezuzuk Euskal Herritik begiratuta? Iri ziata erreza iruditzen, egia da, sarritan, eta behar bada politikatik kanpo dagozan orain, ba hori, aspaldiko politikariak eta oso izena hundikoak eta esankuratzuak dinana, errezago ikusten da bela, baina gero, egunerokoan olako akordio zabal bat naiz eta Europan ikusi dugu zan beste herrialde batzutan, eta bueno, funtzionatu dabe eta bide bat zabaldu dabe. Ez doitan errez ikusten. Gehiago ikusten dute euren artean, zate baterako hauteskunde legearen inguruan eta olako lege batzutan akordien batera heltzea eta ez horren beste gero gobernu bat osotzerakoan. Edo zen kasutan, ekidingo lukeena Podemos bezalako... Hori da, edo behintzat, nik ekide ez dakit, baina bermatuko dagoena euren arteko zu sortzi urte, ni beste sortzi eta beste inorez daitela sartu gure tarta banak eta honetan. Ikusita gainera Udaberria aurretik eta Podemos agertu aurretik bageunkazan Izquierda Unida eta UPyD bat ez Espainiako inkestetan oso goian aukera moduan ez gobernatzeko, baina bai giltza izateko hainbat eta hainbat akordiotarako. Horrek iaia desagertu egin dira eta Podemosen esku dago zainbestera bat. Bitartean alderdi sozialistari behin eta berri zentzuten dioguna da federalismoaren inguruko apustu bat. Oso ondo zehaztu gabe ze federalismo mota dan eta Europan, okoso kerrezpalin banago momentu ontan badira, hogeitaka federalismo ezberdin, ez da? Batzuk diote, eta Euskal Herritik ahots batzuk ere badiote, federalismo horren atzean ez ote duen azkenik alderdi sozialistak esan nahiko egungo autonomia estatua, baina beste izen batekin. Ze pentsatzen du? Federalismo proiektu horren inguruan zehaztu barik daukiena, eta Granadan egindako euren kongresuaren ostean argitu esana, hitz ezberdin asko entzuten dugu eta proposamen ezberdin asko sozialisten aldetik. Sozialista katalanek eta Euskadiko sozialistak egiten daren proposamena, Euskadikoak Madrilgoen oso antzekoa, edo Extremadurakoen oso antzekoa, bide batez esan dabe bai, oso ezberdinak dira horren artean. Baina bai batzuei eta besteai ez dautzegu entzuten, euren proposamen horretan, benetan estatuak momentuz daukan, bai Euskadin eta baita Katalunian, eskari bateri erantzuna emoteko moduko modelo bat izan daitekera. Ez dinot azken erantzuna emoteko, baina erantzuna emoteko behintzat bideratuko dauenik. Beraz, ez daukat esperantza hondirik horretan, behar bada zerbait gehiago zehaztuko dabe, baina Sánchezek momentuz eta eldusanetik egin dauzan adierazpenak eta Kataluniaren egoeran udazken honetan hainbat aukera izan dauz zerbait gehiago erakusteko, eta ez dago erakutzi, aukera izan dago alderdi sozialistak, Katalunian bertan izan dalako ja erreferenduna, edo bueno, egin zan galdeketa, erakusteko bebai, ze aukera eta ze erantzun euken, bere federalismo mota horren barruan, erantzun emoteko Katalunian dagoan eskaera horreri, eta ez dugu inongo proposamenik entzun. Sánchez bera, bere alderdi barruan, badirudi, bueno, ordu horiko berenak ez dela pasatzen dari? Hasi barri dago, orduan, orain ez badaukaz momentu goxoak ez dakik erozen izango dan. Egia da, urentzat ere, transizioa
apur bat emondakoa izan dela, ez da? Konbentzitu nahi izan gaituzte hile bate batzutan eurek onartutakoa izan dela, eurek proposatutako aldaketa bat, eta nik uste dut kanpotik behartuta eginda ben aldaketa bat izan dela. Beraz, hori sarritan bortzatu ere egiten dau alderdien martxa normala. Estenadio berri horretan Euskal Herri Jeltzaleak berriki esan du, erabakitzeko eskubidea eta nazio izaera gortetzea, jasotzea eskatuko lukeela. Gitxienezkoa da, guk eskatzen dugu, baina gizartaren gehiengo bat bebai, azkenengo inkestetan argi ikusi da, gehiengo batek ere eskatzen da bala. Gero erabakiko dau herri honek eta gizarte honek zein den azkenengo formula, baiesko edo esesko galdeketa edo ustezko galdeketa baten eta zer galderari esango dutzien, baina behintzat hori bideratzea. Eta gero nazio izakera horren onarpen konkretu bat egon behar da, zehatza eta esplizitoa. Eta sozialistak, ez dakit, behar badan Madrildik helduko jaku, baina bertako sozialistek ez da euskue hori erakusten. Idoia Mendia aukeratu barri dago, eta zeo zertan Euskal Herriko asmo orokorretatik kanpo agertu baldin bada, horretan izan da, ez da. Espainiara begira marrazten ari zaren eszenatoki honetan, alata guziz ere, uste duzu, aldebitako harreman batek ekarriko duela Euskal Herriaren estatus aldaketarako bidea, horretan sinisten jarraitzen duzu? Sinistu nahi dut, eta konfiantza duki nahi dut, eta uste dut gainera behar bada Espainiari etorriko jakola kanpotik hori egin beharraren beharra eta iaia baldintza. Nik uste dut ez dala debaldi urtengo Eskozian gertatutakoa udazken honetan, eta uste dut horrek pisu handia izango da bala Europako hainbat erabakitan etorkizun, eta hau epela aurrean dinot, ez dinot, etorkizun zer baten, etorkizun hurbil baten uste dut izango dala. Espainiak, eta uste dut etortzeko aldaketak egongo dirala. Espainiak aukera dauka berak erabakitzeko zer egin, berak emoteko erantzuna bertan, estatu barruan gertatzen denari, eta berak egin beharko leuke, baina uste dut azkenean behar bada Europatik etorriko jakola momenturen baten. Eta bestela? Bestela, esaten dizut, besteak bestea, adibidez Euskal Herri Jeltzaleak herritarrekin hauteskunde kanpainarako eskuartean jarritako kontratuak bazeukalako, biltzen zuelako, galdeketa baten proposamena, adibidez, ezta? Bueno, fetxa bat jartzen zuen, izan daiteke beste fetxa bat, baina edo zein kasutan? Inguru horretan ibiliko da dena dela, 16, 15, egingo da, amaiera, 16, bai, nik uste dut egin beharko litzakela. Guk konpromiso hori daukago, eta nik asmo horregaz begiratzen dute urrengo urtea eta urrengo bi urteak, legebiltzarrean lan bat dago zabalik, eta lan horrek amaiera bat eukiko dau, eta gero, galdeketa bat normaltasun oso egin beharko litzake herri honetan. Bat debekatu dabe Katalunian, ia zer gertatzen den horren ostean. Josu Erkoreka entzun dugu gaur eguardian asteartero bezala gobernu bileraren ostean, eta berari entzun diogu esaten 2015ena urte garrantzitsua izango dela bakea eta elkar bizitzan, urratsak emateko urtea izango dela, estatusaren inguruan ere bai. Urratsak ematen ari omen zerate alderdi politikoak, eta batez ere esan du Euskal Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu. Eta, bueno, gauza batzuk ere zehaztu ditu, ze urratxari zaren tematen eta nola daude urratxoiek? Guke urratxak hasieratik emondoguz gai honetan, eta nik uste gainera argi gelditu dela bai Jaurlaritzaren zat, Euskal Alderdi Jeltzalearen eskutan dagoen honen eskero, eta Euskal Alderdi Jeltzalearen zat, beraren zat, ezinbestekoa dela urrengurtetan elkar bizitza behar izango dauzen eta behar dauzen zutabe horrek lantzeko alderdi politikoen arteko elkar bizitza hori benormaltzea. Ponentzia martxan jarri zan, ezin izan genuen ulertu Partidu Sozialistak segaitik alde egin eban ponentziatik, azalpen ezberdinak emonda bez, baina uste dut gaur egun ondino ezin dugula ulertu, eta momentu horretan euren jarrera, horretan ere Idoia Mendiak ez dago aldatu aurreko ejekutibaren jarrerea, distantzia undian dago. Bildu eta Euskal Herri Jeltzalea gagoz momentu honetan ponentzian, eta Bildu eta Euskal Herri Jeltzalea hasi gara bebai berbetan, beste gauza batzutaz berbera egiten dugun moduan, bi ejekutibak batzen diranean, hau zelan apur bat martxan jarri barriro,
eta zelan lortu gizonezko akordioak beste alderdiak ere batu daitezan, baina pelota ez dago momentu honetan Euskal Alderdi Jeltzalea eta Bilduren eskuetan bakarrik edo teilatuan bakarrik, eh? Beste bi alderdi dagoz oso garrantzitsuak herri honetan, Partidu Sozialista eta Partidu Popularrak, eta eurekaz ere gizarte bat eraiki nahi dugun moduan, eurekaz ere eraiki nahiko geunke elkarbizitza. Partidu Sozialistak nik uste eman behintzat ideologia gaitik eta filosofia gaitik elkarlanerako beste jarrera bat erakutsiko ebala eta ez dago erakusten, eta Partidu Popularraren gandik eneman askoz begiago itxaroten, baina uste dut oso errez egiten jakiela eurei komunikabideen bidez eta bitartez kontrako jarrerak agertu eta kontrako eritziak emon, baina oraindik ez dugu ikusi egun baten bez lanean benetan gitxienezko amankomun batzuk lortzeko. Eta horrek lortzen ez diran bitatean, eurek inposizioaren bitartez bakarrik lortu nahi dabe elkarbizitza, eta holan ez dut uste ez ere egi gainkenik. Beraiekin posible ez palin bada, Euskal Herria Bildurekin egingo duzu aurrera? Nik uste dut aurrera egin behar dala, herri honek ezin dau mantendu geldiketa bat olako gai batzutan, eta batez uste dut gizarteak berak eskatzen dagoan zerbait dala. Eta alderdien erantzukizuna da, gure artean, bueno, asko landu beharko da, egia da, ze bi alderdien arteko ezberdintasunak beha handiak dira, baina hori herriari zor dautzago. Gaur hasiera Arraizek esan du, beraiek enpreste leudekela edo zein gobernutako ardurak ere banatzeko Euskal Alderdi Jeltzalearekin. Nahiko neuke jakinia hori hasiera Arraizen erabaki pertsonala dan, ala bildukoa osotara edo sortukoa. Hasiera Arraiz izan izan diozu? Nik berari bai, baina gero ikusten dut lehengo barikoan zer gertatu zen lege biltzarrean, beste bozera batzuen partetik. Zer esaten da ben elkarrizketetan, zer egiten da ben hainbat udaletzetan, zer egiten da ben auzitegien aurrean. Dana batera, puzle zaila egiten jata. Ez dakit behar bada eskizofrenia utz baten gagoz, eta behar bada danok egiten dugu bebai autopolitikoak kauso bakoitzean. Baina ez dut ulertzen guzti hori Bilduren politika barruan sartuk daitekenik. Edo bata edo beste izan beharko da, eta benetan hori egiteko prest badagoz jarrerak beste batzuk izan beharko dira. Eskizofrenia zerk sortzen du hauteskunde kanpaina gertuan dago honek? Bueno, bildugaz, hauteskundeak, ez dakit bi urte daroagu hauteskundetan, eta beste bi egongo gara, eta beti egongo gara hauteskundetan. Ez dut uste horretan pentsatu behar dugunik. Egia da bildurentzat gu izango gara da beti etzaiak edo aurkariak hauteskundetan. Sozialistak edo Partidu Popularra baino gehiago. Eta guretzat gehiago da momentu honetan geuk geurera, guk esaten dugun moduan sarritan egitea, eta geuk alegintzea geure lanagaz botoak lortzen, baina ezin daiteke izan beste batzuen kontrako jarrerak norberaren posibilitatea agertzea. Ez gago horretan. Eta ez daukagu horren beharrik. Agian kontatzen ari zeren inguru honetan pixka bat atentzioa deitu ziguten Andoni Ortuzarren esanak Euskal Fatxak deituz Euskal Herria Bildukoei. Ezke dauki esan hainbat jarrera, benetan Fatxek hartzen dabe esan jarrera horrek izaten dira, oso autoritarioak, euren politika gintzan, euren aberri gintza horretan instituzioetan daukien jarreragaz, judizializazio honetan, hasi dira apur bat patruia pandilleroak moduan, ez da, besten bermean eurek agertzen dira, epaitegia etara joan, ez eta olako gauzako da, bizitza politikotik ataratzen dabez erabaki politikoak, epaien eskuitzeten dabe, gero, ezer ez lortzeko egia da, zetan artxibatu egiten da, baina, bueno, jarrera bat erakusten dago, ez da, eta jarrera hori politika gintza normaldu baten, ez dauka zentzurik, beraz, uste dut ez irala ingogorrak izan hitzak, ikusita batzutan ze jarrera, sarritan ze jarrera daukien gure kontra. Nik ez dut entzun esate baterako hori Andoni Ortuzarrek Domekan esan eban Galdakoko batzokiaren ateatean, eta ez dut entzun ondino alderdi horretako inor, beste alderdi batzutakoak euren urbiltasuna adiraz euskuen bebai batzokiaren kontrako erasoaren ostean, eta abar, ez dut entzun euretariko inor ezer esaten, ez dakit ondo edo txartu iruditzen jaki esan olako ekimenak. Nik uste dut eurek beste bide bat aukeratu dabela, baina gaur salatu ditu, baina zarata honetan dena den, zarata, hainbeste zarata honetan, lortu daiteke gero azpian bakea eta elkar bizitzaz aritzea? Lortu behar dugu. Baina lortu behar dugu bebai gero publikoki hau baretzea. Baina horregatik oso garrantzitsua da,
politikan jarrerak ere garrantzitsuak dira, politika bizitza dalako, eta oso zaila da, zutabiok akordio batera heltzea, emetik 5 minutotara barriro jentea gure aurrean daukagunean, edo kamara aurrean gagozanean, lege biltzar batan moduan, edo eta leku publikoak diranean, oso jarrera bortitzak erabiltzen diranean, lehendakariaren kontra, hainbat proposamen egin ezkero. Politika da, eta proposamenak ezberdinak izango dira, euren alternatiba politikoa ezberdina dalako, baina jarrerak oso garrantzitsua dira, eta jarrerak momentu honetan ez dira kritika politikakoak, dira bortizkeri politikoakoak, eta hori uste dut aldatu beharrean gagozala. Oin nik beti zubiak zabaltzearen alde egongo naz, eta zubiak jartzearen alde, eta alderdi politikoen artean lehenengo eta behin egin behar dana da hitz egin. Orduan, hitz egitearen alde beti agertuko naz. Erabat aldatuko dugu gaia. Gaur jakin dugu, katak erabaki duela, edesan, behin-behineko lanaldi bat, baina behin-behineko izango dela, hiru hilabeterako edo, Bizkaiko alduna orain arte, bi edo hiru aldiz ikusi dugu bai edesara joaten, bai edesarekin arduratuta, ze espero duzue gaur jasodan berri honen inguruan. Zabaltzearena ez dago txartu, ez da, ze gu betik esan dugu, problema olako enpresetan izaten da, behin itxiten danean gero zabaltzeko aukerak iaia ez itxiten ez direla. Baina nik uste dut Bizkaiko Foru Aldundia eta Jaurlaritza lanean arituri direla batera, katai eskatzeko batez be, edesaren zat eta Basauriko enpresaren zat, edo Basauriko lantegiaren zat, plan industrial konkretu bat. Ez dugu ikusi orain arte, ez dakit erakusteko asmoa daukien, eta horrek beharko leuke guretzateuki itzaropen bat, eta bat ez belan gilentzako. Bizkaiko Aldundiak mantentzen dau, eskainitako laguntza, eurekaz batera, biabilidade plan baten barruan, 3 milioi inguruko laguntza hori emoteko, ez da beste enpresa batzuekaz egiten dan moduan. Eta momentuz ez dagoana da, plan industrial zehatz bat hori bermetzeko. Horren ardura daukagu, zen naiz eta 40 lanpostu zitze egiten dan, eta gero produkzioa egia da, Euskal Herrian geldituko litzakela, baina azkenean, enpresa bat itziten dan, eta enpresa bateko 200 langile edo 100 piku kanpoan gelditzen dira beste espektatiba bat barik, ezta? Eta printzipioz epaile konkursalaren aurrean ez zan hori saldu. Nahiko neuke ikusi zen da benetan katak daukan plan industriala orain. Aldaketak egon dira euren zuzendaritzan ere, eta ez dakit horrek aldaketaren bat ekarriko dauen, edota Jaurlaritzak eta Aldundiak eskainitako laguntzari esker beste plan bat aurkeztuko gai izango diran. Itxaso, Atutxa, urtea bukatzen ari da eta datorrenean lehen esan dugun bezala hauteskundeak egongo dira, hauteskunde garrantzitsuak alderdi politiko guztientzako, baita Eusko Alderdi Jeltzalearentzako ere, zu Bizkaiko arduradun nagusia zera gainera, eta Bizkaian aldaketa asko ekarriko dituen edo parrillan behintzat aldaketa asko dituen hautagai ezberdinekin, urte askoren ostean lekuko hartu nahi dutenekin, ze espero du Eusko Alderdi Jeltzaleak? Guk aldaketa egin beharra geun kankasuren baten, Bilboko udaletxean esate baterako, Iñaki Azkuna hil egin zalako, eta Ibon Aresoren kompromesu horrein zan urte beteko EPA betetzea. Eta gero Aldundian egia esan gure goera oso nazan, Jose Luis Bilbaoren datuak behonak ziren, baina uste gendun urren gurtetarako batez be plangintza barria egiten danean, eta 4-8 urteko plangintza ikusten dozunean, behar dozu ja baten batek hartu, eta hori, energiaz eta beste bizipen bategaz jarraitu dagia zala. Eta horregaitik egin dugu proposamen hain aldaketa barri honena, ez? Hiru aldaketa, Batzar Nagusietan, Aldundian eta Bilboko udaletxean. Hainbat udaletan ere Bizkaian, guk aldaketak ja 2011an nahiko etzo proposatu ziren herrietan, baina oraingoan beste 20-30 edo barriztuta joango dira. Itzaropen, datuak, bentsat daukaguzan inkesten arabena, guretzat hauteskundeak ez dira errezak izango, baina datuen arabera nahiko ondo joango jaku. Baina datuak hauteskundegunean bakarri dakiguz. Guk ilusio handiz hartzen dugu hauteskundeok, ikusten dugulako gainera jentearen zato oso garrantzitsuak dirala. Norberen udaletxeko ordezkariak aukeratzen dira, eta implikazioa oso handia da. Beraz, guretzat bere erantzukizuna handia da, hautagaiak aukeratzen dugu zanean, erantzun hona emongo da horiela jakitea, horregatik esaten dugu gure honena eskaintzen dugula hauteskunde honetan, gehien eskaintzen dugulako eta urrena. Esperantza honagaz, akordio askotara heldu beharko dugu ziurrenik,
maiatzaren 24ren ostean, baina herri honetan ohituta gagoz horretara, eta ziurrenik, bueno, hauteslegoak hori erabakitzen badau, bueno, behartu egingo gaitu, baina ez da harik eta txarra izango. Hitz egin dugu Espainian Podemos iburuz, Podemos Euskal Herrian ere azalduko da ziur. Bai, lehenengo argitu beharko geunke, ia udaletzetara bere aurkeztuko diran ala ez, eurek Espainian hor kalkulo hon bat egin dabe, edo zuhur bat egin dabe. Hauteskunde municipaletara, hauteskundetara aurkeztu ezkero, udaletzetan gero erabakiak hartu behar dira. Eta erabakiak hartzen duzu zenean, beti dago norbait, kanpoan usten duzula. Bueno, hori alde batera itzi dabe, arrisku hori alde batera itzi dabe, eta Espainiako legislatiboetara bakarrik aurkeztuko dira lezan dabe. Hemen badirudi foru aldundietarako, hau da batzar nagusietarako, kandidaturak egongo dirala. Egotekotan, eta guk daukagu sandatuen arabera, bueno, aukera bat daukie, taldetxo batzukaz, hiru batzar nagusietan egoteko. Nik uste dut lehenengo, normaltasunez ikusi behar dugula, beste alderdi politiko bat da. Zirrara bat egon bada, eta gizarteak behar bat sentitu behar badau, ni postena zena da, alderdi politiko moduan, naiz eta oso berezia izan, baina alderdi politikoko egitura bagategaz be, instituzioen bidean sartzen dirala. Eta hori, normaltasunez hartu beharko dugu. Arraro egiten jata, hautagairik ez daukan alderdi batek, programarik ez daukan alderdi batek, hainbat gai garrantzitsuz eta gugandik hain hurbilak diren hainbat gaitaz eritzirik ez daukan alderdi batek, edo eritzi orokorrik finkatu ez dauen alderdi batek, horren erantzun ona izatea inkestetan. Baina bueno, badirudi zirrara hori bareagoala, eta alderdi politiko tradizionalei be, bueno, kokote txikiko bat emoteko aukera moduan ere ikusten da bala jenteak. Ni instituzioen bidetik sartzen badira eta normaltasunez onartu beharko dugu, ikusi beharko dugu horrek gero gehiengo ezberdinak ekartzen dauzen ala ez. Ez dakit horren beste foru aldundietarako, zehor zailago dira gehiengoak ez da, baina udaletxe batzutan aurkezten badira behintzat, ziurrenik bai, ze gehiengoak batzeko herri honetan, ez da Espainian moduan bipartidismo hori iaia ez da ezagutzen, Gipuzkoako herri askotan behar bada bai, ez da herri txiki batzuta, baina Bizkaian esate baterako lau alderdi daukaguz hainbat tokitan, eta gehiengoak oso justuak izaten dira, hemen gehiengo batzuk lortzen dira, euneko botuen 29 esate baterako. Orduan, oso interesgarria sortetako da, oso interesgarria. Oso interesgarria. Izango dugu aukera itxasatutxa datorren urte berrian ere berriz elkarrekin egoteko, urte berrion. Bardin, hona izan daitela, ja, atutxat hobetzen dira nahin bat gauza hobetzeko badago. Zain duztarria. Bai, bueno, ez da juergan ibili naizelako, ia gabonetarako juerga, gogoan gelitzen jatu. Hori da, ba, juergarako zain duztarria, mila eskede portzeagatik eta beste bat arte, izango dugu aukera. Eskerrik asko. Pilar Kaltzada Gabon Taungietorri, Asier Blas Gabon Taungietorri, Hidralkorta Gabon Taungietorri, azpimarragitekin hasiko gara iruditzen bali mazaizue, eta gai pila badauzkagu, beraz, ekin ditzaiogun. Zaila, makina bat azpimarra gelditu dira, edo makina bat gai.